Egunon, eta ongitorri ta eskerrik asko etor, e, etortzaileagatikan aurtengo Santa Luzi feriko, fer, feriaren inguruko ba albisteak edo berriak emateko asmoarekin. E, Santa Luziko feriaren inguruko aurkezkena egiteko pertsonarik egokinaken etorri dianen Urritxuko eta Zumarrako alkateak Mikel, Serrano eta Jun Luki, Jun Luki dira, baina nik sarreratxo bezala eta berei hitza eman aurritikanen e, gauzapare gauza pare bat esan nahiko nitsuzke. E, alde batetik, ba, Santa Luziferia edo azoka, oste hondiko azoka bat da, ikusten egun ez lehenago Bizka baten historia eta aspalitikanen datorrenen Azoka edo feria bada, lehen sektoreko produktuak eta lehen sektoreko abereak eta eh aurkeztu eta saldu eta eh jendearen eskura jartzen dianen azoka edo feri bada eta e, produktuak jendearen eskura jartzeaz gain eh hiritarren eta baserritarren arteko topagune ere bada e, uztartzeko eta alkari ikusteko e, leku ere bada eta eh, alde horretatik astean ere eduki dugu antzeko ekitaldi bat baserritarrak mendiko landa inguruneko pertsonak eta irik, iriko jendea eta kaleko jendea elkartzeko gune bat lengo astean ostatu genuen oraindela no bueno, ba sei egun gure lurra sembrando futuro ekitaldia hementxe kursalen bertan eh, iriko eta landenguruneko bosteun bat pertsona elkartu gineana, ba, e, jende ospetsu ekarri genuena, eta azken batean, eh, bueno, ba, iri itarrak eta eh, elkartu, eta bizka bat baserriaren eta landengurunearen gurunearen en, ba, bizimodua eta eh, lana eta baserritarra jokatzen duen papela gizarte honetan en, ezagutarazteko e, gune baten izan nahi zuen, eta e, pentsatzen dugulako lakonen ezagutzea beharrezkoa dela maitatzeko, eta e, nik uste dut lengua aztekoa datorren, datorren asteazkenean ospatuko dugunen Santalutziko feria ere ba, eskaintzeko en, eguna izateaz gain, ba, elkarto pagune, ba, eta En, iritarren arteko topagune ere badela, eta en, lehen esan detena, ezagutzen baldin bada maitatzen da, eta maitatzen baldin bada badakigu nola lagundu, e, eta kasu honetan gabonak ere badatoz, eta nik uste dut e, baserriari eta baserritarrei egin dakioken, en, o eskeni dakioken laguntzari konena dela gabonak iristen direnean, en, gure bertako gure baserritarren produktuak e, konsumitzia. Decía que Los que mejor pueden hacer la presentación del Día de Santa Lucía del miércoles que viene son los dos alcaldes de Urrechu y de Zumárraga, John Luki y Miquel Serrano, pero que bueno voy a, voy a dar un mensaje dirigido un poquito a, a la ciudadanía, en el sentido de que eh, la Feria de Santa Lucía, aparte de ser una feria para ofrecer productos del país, eh, es también un encuentro entre la gente del mundo rural, los Barras. ...y la gente del mundo urbano. Y la semana pasada también celebramos un acto parecido en, aquí en el Cursal... ...de encuentro de Topagune entre la gente del mundo rural y el mundo urbano... ...Gurelurra Sembrando Futuro, que juntamos alrededor de unas 500 personas... <coughs> ...y eh, el miércoles que viene también va a ser pues un encuentro... Un encuentro entre, ...entre el mundo rural y el mundo urbano, los baserritarras y, y los caletarras, ¿no? Y en ese encuentro es la forma de conocer un poquito la actividad del caserío, la actividad del mundo rural y si se conoce, se ama y la mejor manera luego de amar y cuidar al baserritarra y ese entorno rural es en parte consumiendo los productos que producen nuestros propios baserritarras y en ese sentido tenemos una ocasión en, ahora que estamos en las puertas de, de la Navidad. para, eh, para hacer ese gesto de cara al Baserritarra y al mundo, al, al mundo rural, pues consumiendo nuestros productos eh, locales, ¿no? Beste digabe, ni que itza pasatuko diote Mikel Serrano, Zumarrako Alkateari, ba, egun horretako zehaztasunak eman ditzan. Mi esker, eh, Xavier, eh, egun ongustio eta eskarrik asko, gerturatzea gatik, eh, datorren azteazkenen dagoagun erronka ondioni, oi hartzuna emango diazue diazutelakoan eta horregatik gan mila esker. E, Hasi aurretik baiegia da eta Xaberrek ondo esplikatu duen bezala, e, Santa Lutzi eguneko peri hau mm, Erdiaroko e, bertako oituren ingurun eta honelako aurkezpen hontan ne bai gertaratu izan gineanean ne bai horren inguruko ausnarketa txiki bat egin izan dugu beti ere jakiteko nondik norakoak, ez? E, jatorriak eta oinarriak zein izan ziren, ez? Erdi haro e, e, bertan eta bai Europarren iparraldean, lehen sektoreko soberak inoiek, e, pixkat, merkaturatzeko edo plazaratzeko sortuak izan ziren periaiek. E, gurean ezkion, izan zuen iturri, santalutzi egun honek, eta aurare bai e, erdi haroan zehar, e, onelako ekimenari ba, ba, so eginez eta oi hori ere bai hartuz, ba, bertane bai, e, lehen sektoreko produktu horiek e, plazaratzeko edo edo herritarrei herritarrez berdinei bai plazaratzeko horregatikan sortua izan zanez. ez? Bai egia da 18 mendean e, guregana etorria izan zala urtsu zumarraldera eta gerorare bai pixkanaka pizkanaka historian zehar jorratuzkun eta pixkate gaur egundakoan magnitude hau hartzen pixkanaka pizkanaka esate duten bezala, ez? honekin batera ere bai eta eta beste oinarri esanguratsu bat e, jartzeko eta mai gaineratzeko eta guztiok e, jakinen gainen izateko izaten da bai urretsuta sumarra sumarra eta urretsuk santalutzi egun baten urte batean 77an izantzan e, lehenik eta behin hasi zirela antolaketa hontan aman komunean proiektu aman komun batean inguruan antolaketa jorratzen eta hori santzala gerora sumarra urretsuk hainbat eta hainbat esparrutan gehienez bat kirol eta kultura medio bertan antolaketa aman komunean eta eskutin e, e, aman komunean diran proiektoiek aurrera ateratzeko oinarri ez. Gero bai egia da, laro gita margarren amarkadan sakondo zantzala esan bezala e, proiektu hauek aman komunean egitera eta gaur egun santalutzi peria dugu e, orain dige orain esan ez. E, aldortatikan bi udalak eskutik hartuta antolaketa aman komun hortan onelako proiektu, eh, produktu bat egin aldera. Historia alde batera utziaz eh, eta aurtengo santal utziari erreparatuz, eh, bueno, makina bat dira eh, eta urtero bezala errepikatzen direnak eta inoiz ebai eh, berriak izan diran ekimenak eta ekintzak, eh, baina, bueno, eta izango ditugu eta gero joneke bai urretxu hori tokatzen zaizkion e, ba, ba, bueno, hainbat eta hainbat e, sariketa eta ekintzen berri emango ditu, niri dagokit este, zumarragari dagozkienak. Eta esan beharra dago santalutzi, 2000 eta santalutzi honek e, lehenengo ekintza izan degula larun bat ontan, hilak e, behatzi, Lucio Gabirian omenezko, E, bertso saioa, ez? Eta, bueno, bertan ebai, esanguratsu izan da, partaietza eta horrekin batera ba, esan bezala. Ez? E, lehenengo ekintza bezala, Santa Lutzi, aurtengo Santa Lutziari ateak irigit e, dizkiola, ekintza horrek. Gerorare bai, eta bueno, esan berra dagoia, ja, sartuta eta datorren asteizken begira, sumarragari dagokionez e, bertan degu, goizeko sortziretan eta ordubik e, bitarte hortan, urdan eta ibilbidean izango degun e, abere feri eta sariketa, eta bertan ebai e, hainbat eta hainbat sariketa ditugu, badakizu ere bai lehiaketaz lehiaketak e, tartea utzi zion sariketari eta hori ja aurreko legealdiko ekimen bat izan zan, apostu bat izan zan, bertan ere m, ba, parte hartzaile gehiok lehian e, izateko, lehia hortan esate duten bezala sariketa bitartez e, bertan ere bai saritzen dala azkenen e, produktuaren kasu honetan aberen kalitate hori izaten dala, ez? eta bertan eta parte hartze arena. Honekin batera ere bai esan berra dago, bueno, sariketa hortan eta aberei dagokienez saldi aberen sariketaren araudien barne dare ba bueno, epigrafe edo kategori berdinak, potxoka direla Euskal Herriko mendi zaldiak, eta aragitako saldiak e, hiru esparru hoiek izaten dira gehien nabarmentzen direna eta gero bai dago sariketa aparte bat, ezkio gabiria legazpi ormeizte urretxu eta zumarragako abere talde eirik onena aurkesten duen abeltzain zatez. Honekin baterare bai, esan beharra dago, nekazaritzako tresnerien peria degula, hau lasaie ikastetxeko e, patioan degu, eta bertane bai e, ba, bueno, lurrarekin eta lehenengo sektore horrekin peto-peto edo oso erlazio zuzena daukau makinaria degu tarten eta erakuz eta horreke bai, goizeko sortzietatik e, ordu bikarteko tarte hori daukagu ez. Gero ja azoka berezietara pasatuz eta azoka berezi horiek e, gehien bat Zumarrako plaza Euskadien parantzan eta bertako arkupetan izango ditugu eta bertan izango ditugu e, barazki fruitu erresil zagar lehiaketa edo sariketa sariketa oiek. eta hoiek ebai goizeko bederatzetatik e, ordu bikarte gutxi gora izango ditugu eta hauek ebai lagun izango ditugu Eh, eskulanen erakusketa eta salmenta, ez. Bertan ebai, e, eh, gazte bideratutako tailerrak ebai, tarteka izaten eh, ditugulako. Honekin batera, eh, eta bueno, aman dakagun, ekimen edo ekintza baten eh, berri, hori asko eta kapoi xariketak ditugu, gero akaso igual jonek emango du, aurten, urretsuri tokatzen zaio antolaketa, tarteka egiten dugu urretsuta zumarra eta aurtengoa e, eh, urretxurit tokatzen zaio. Ordu bat ardik ingurun, sari banak eta izango dugu, Arizaga plaza, Arizaga kalebarren, barren, haman plazan bertan, e, sarik eta hauen, sari eta. Eta, bueno, esan beharra dago ere bai, e, ba, bueno, egunen zeharrez, kalejira, eta ezberdinak izango ditugu, bai trikitilari, bai banda, bai e, este, txistularien e, eskutik guzti ere, bai pixkat, e, e, Leno Xabierrek ondo esan duen bezala, Santalutzi peria izaten degulako, lehenengo sektore edo baserritar e, ingurune hori eta kaletarren inguruko ba bilgune e, politxa eta bertan izaten baidego egun egun handi hori, ez. Sumarreari dagokionez e, baita ere herrikilolak ditugu ederrena pilotalekuan, jonek Jon e, bai, emango du horren berria ikolariak tarteko eta bueno ba dagokionez bukatzeko azkenen e, atzaldeko seietan sumarraga oplasan eh, idi proben e, final handia egiten dugu eta aurtengo parte hartzaileak hasier zubilaga igeldo, hasier eh, izagirre ipina eta borja sorra korta izango ditugu leia eta hau izan beharra dago final handia dala eh, sumarrako santa Isabeletan parte hartzen duten idi zaleen eta bertake ebai e, e, pasatzen dute hurrengo leiara eta hori izaten du santana, santana e, urretsuko festatan eta gero leian izango dira izaten diran idizalen partetik, gero azkenen final handia izaten dugu Santalutzi eguneko eh ba bueno proba hau, ez. Honekin batera ere bai beste bi ekintza dauxgagu, hauek bai e, bueno ekarpen berrikoa bata eta bueno ja urteetan sakondutakoa bestea, eh non bai dago guali eta beran ere izaten da guali eta bere laguntzaileak eh azkenen lau lagun izan izaten ditugu zumarra aurretsun tartean zehar jende artean eta hau e, mugikorrak, e, bueno, atari digitalak erabiliz, beraiekin arkazki bat eginek, gero azkenen, sosketa handi batetan e, parte hartzen dute, eta hori zaten dira, bertati bertara, sumarra horretxuko eta inguruneko produktoen e, otar baten, e, ba, bueno, ba, hortan parte hartzeko. Eta azkenik eta bukatzeko, Santa Lutzi pedirako, E, ogita urte urrena ospatzen da, arkazki ralia izaten da aurre formato digitalean izaten da, eta bai urretxuta sumarrako kaletan zehar, dauren ekintza ezberdinen, e, ba bueno, argi ez. E, amaitzeko, e, kasu honetan, nere lehen agerraldi agerra hau, esan beharra dago beste behin ebai, e, ba bueno, jartzuna, eta zuei esker, zeuronik ala gertatuko dela, e, garraio publikoa erabiltze aldera, e, eskaintza hori egitera, sumarrak estazioa dauka, eta horrek bai albidetzen dedo ...asco sumarra urrechura gerturatzea... ...eta trena medio... ...ba gerturatu dadine... ...jendea... ...ba Una pequeña reseña... ...es eh, como bien se ha comentado anteriormente... ...la Feria de Santa Lucía... ...es el punto de encuentro en el cual... ...nos damos la mano... ¿no? ...los que son como bien ha dicho Javier, ...los caletarras y, y el primer sector... ...los baserritarras... ¿no? Y, ...y también decir más allá de hacer mención... ...a la historia de los motivos de los orígenes de, de Santa Lucía también comentar y decir que es eh, con esta feria eh, la primera feria y a partir de aquí es donde les damos la bienvenida a las ferias de invierno no a las ferias de invierno como puede ser el Goybar más adelante Santo Tomás anteriormente y suele ser un poco la referencia ¿no? a partir de aquí ya huele a Navidad eh, y, y huele ya a fiesta ¿no? y en este sentido también Involucrados también, metidos todos, envueltos todos en, en, esta, en, en esta sensación, pues con todas las connotaciones que ello tiene, ¿no? Esto del sentir familiar y aparte de ello también haciendo una especial incidencia en el producto local, en el producto del primer sector, pero principalmente también una apuesta que hacemos y que se hace también desde la comarca y también desde los dos municipios por el primer sector. Hay iniciativa importante. Comenzada ya la anterior legislatura con la eh, iniciativa de Bertat Bertara, que son productos producidos en la comarca y kilómetro cero, vendidos también y puestos a disposición también de todos los que quieran eh, hacerse con ellos también allí mismo. ¿no? Y es una cosa también, es un valor añadido ¿no? de esta apuesta también que tenemos de la mano de la Feria de Santa Lucía para poder bueno, pues abrirnos pues en este caso también a todo aquel que quiera participar y que quiera, aparte de disfrutar de la feria, para poder consumir producto local. Hacer especial mención también a que a todo aquel que quiera bueno, pues venir a visitarnos el próximo miércoles día 13, que tiene a disposición también el transporte público, principalmente el tren, eh, pues bueno, pues volviendo a repetir o repitiendo que Zumárraga tiene estación de tren, también es intermodal, con lo cual el autobús también, eh, bueno, pues también es una opción a tener en cuenta. Y que desde luego también, pues con todo esto creo que no hay eh, motivo para no venir a visitarnos a zumarraga Urrechu para poder disfrutar entre todos de la Feria de Santa Lucía. Mi ¿Escar? Mikel Miquel, eta. Bueno, va falta Gailla, Casalceco, Uruchuco, Alcatelia, John Lucky. Eh, bueno, un gusto hoy. Escaricasco, Xavier, eta. Miquel. Eh, sarrera bezala azpimarratu bigai, dagoeneko komentatuta dare bata e, bi herri desberdien artean antolatzen dala feri hau eta nabarmena da hainbat egunetan e, ez bakarrik amaitua eta aurretik hainbat egunetan iardura eta aktibitate beteta dagoena, ezta. Da. Ez da oso normala ni beintzat bestetik ikusten eta areta gutxiago gure herrialdeuetan, Gipuzkoan alegia, bi herri Bata batera, e, bata batera horrelako lanetan aritzea. Eta, bueno, ni behintzat e, balioa bai ematen diot. Xabierri ere, eskarek asko diputazioko ardura duen bezala, gaurko, bueno, hasiera baten, ematen diguten laguntza guztiagatik, eta areta gehiago ere, gaurko hontan, azkenen, e, zuekin batera, Gipuzkoa osora eta Euskal Herri guztira zabalduko degulako pixkat e, ferionen berri ezta. Historiaz Historia aparte, nik uste azken urteotan bi herriek gabiltzala pixkan nola kokatu feri hau da gauden mende honetan, ez da gota baten, hogeta bat garren mendean. Horregatik e, egitaraua hain da gordina eta ondila eta zabala, eta beste alde batetik eroz e, gauz gehiago ikutzen, ikutzen ditugu orokorran. E, orokorrean. muña muina ez da aldatu. Bai Xabiarek eta bai Mikelek aipatu dute. Feri honen helburua nabarmena eta, eta Gau gai guztiaren e, egea dana zera da. E, Gerturatu pixkat nekazal mundua eta herri mundua ez da. Eman, e, aukera bat bai batzoi eta bai bestei elkarrezagutzeko. Sentzu hortan e, urteroa ipatzen dugu feria dala toki bat bierritan kokatuta dagoena, nun baserritar produktuak aurkezten didan, eta e, zuzenean jartzen dira bai ekoizlea eta bai eroslea, ezta. Orain modan badirudi dagoela, baina nik ustez guk ere azpin barnatu behar dugun gai badala bertako produktuen e, ekoizpena, salmenta, kanal guztia, ezta. Nola iritsi gero eroslearen za, e, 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 etxera eta orduan produktua sortuta egiten duena zuzenean e, e, eskaintzen dio kasu honetan bezeroari e, aurrez aurreko horrelako topaketa batetan izan ere feria erakus lehioa baino gehiagoa izatea nahi dugu, ozan, pixkat hortan gabiltza, ez da bakar bakarrik eh, han postok eta ipintzia eta jendea bitarten ibiltzea, ez da. E, produktuak ezagutzea da, zertaz, eskuarten zer daukagun hori, ikutu, dastatu, probatu eta erosi. Askotan ere, hainbat eta hainbat jende bueltak ematen ikusten ditugu, baino, pixka gure emezua hori da, ez da, bertako produktuak, bertan sortu eta eginak darenak, ba, jendea bertan erostea e, gauzatuko nahiko genduke edo sustatu. E, Mikelek ere ipatu do, hainbat programada eta nik uste ez bakarrik gure eskualde, maizek eta gipuzko oson, pixkat elburu honekin dabiltzatenak, e, eta, eta bueno, guk, gure lantxo hori ere egiten dugu. Egitaragua, Mikelek aipatu ditu, bai amak komunian eta bai zumarragan egiten ditugun eh, hainbat ekitaldinik. Nik soltsoiek horretxun e, egiten diran hiru aipatuko ditut, baina bai nik uste elbuzatu garregun bezua dela, urretxu eta kasu honetan egun horretan bati bat, bat, bat dala feriari dago kionez, ez e, Gure kasuan, nik bai azpimaratu azp azp nahiko nuke, e, amabian e, egongo dan zean ekitaldi bat, dagoeneko geta zei urte dira, baino, e, zera, e, ardo azoka eta daztaketa bat egiten dena, e, aurtengo herrioxako ardo e, probatu ingo dira, eta hemen badaukago urtero tortzen da Manuel Ruiz e, zea persona bat, oso jaioa dara gai hauetan, eta berak jendeari esplikatzen dio e, urtengo, e, aurtengo ardauen ezaguarri nabarmenenak. Gero badukagu ere beste ekitalditxo bat, bueno, berez ekitaldi mordo bat dira, ez da, baina, bueno, nik azpimarratuko nituzke eskualdeko ez eta bat daukagula, e, urritxuta zumarga harteko e, ari zara inguru horretan. Baina, zentzu hortan ere eta inguru, eta praktikamente e, ordu berdinetan, e, azoka berezia dauzkagu, fruta eta barazkienak, e, eskulanen erakusketa da salmentare bai, inkluso hartzen txakur erakustaldi bat e, komentatutako oza, e, antzarrekin, oso berezia da. Baina, bueno, e, urte batzuk dira egiten ari dela eta, eta bere bihartzuna ere badu. Eta gero, aipatu, Mikelek ere aipatu do, egunean <coughs> zehar, zer daukagu, ba, kalean hainbat ekitaldi, musika, tabar, tabar, baina baita ere bi jarduera jende asko erakartzen dituztenak. Bata pilota partiduak, hau klasiko bada, kasu honetan, azken urtetan bezala aspeke antolatuta, Ederrena, horretxuko ederrena pilotalekuan dauzkagu, eskus banakako partidu bat eh, goizeko bostarrietan, mendizabal, irugarren eta erostarbe, jakata tolosaren kontra, eta gero ja, berandu xeo, binakako txabelketaren final laurdenetako ligaskan, urtiko etxea eta ere txabaleta iribarria merinoren kontra. Frontoia peto peto izaten dugu, marutza juten dugu gukere gure eguneroko lan hortan, ez da gutxi. Eta, bueno, hau beti izaten do, e, oia ertzuna e, <coughs> Eta era berean, e, eguardi aldera, amabietartitan, hainbat e, zena ingurun bai aizkolarik eta bai ari jasotzaldeekin besteki taldi nabarmen bat eh ederrena pilotalekoan bertan estatuki berdinean aizkolaren artean hiru bikote izango ditugu e, Jon Rekondo eta Donato Larretxea ugaitz mugertza aratz mugertza Iñaki Azurmendi eta Xabier Zaldua eta gero ari artean Arri ezberdinekin e, arituko dien e, Jon Unanue, Gonatxo Irugarrena, Xabir aranburu guzta eta Emari Irigoia. Bixkate, mesua zin da, e, jendea erakarria eraztea ez da gure herritara. Nik uste dut egun horretan ez bakarrik feriaren oiartzuna, baizik eta herri guztia jartzen dala piskat martxan, e, merkataritza aldetik, e, jendea kaleari jo erosketak, e, hainbat eta hainbat, hainbat bazkari, familie guztik ere nik uste dut egun hori daukate lauren agendan e, finkatuta eta nahiz da azte honetan, aurten, aste erdian izan. Bizkate kalera joten gea, ezta? Edo zein guraldia, edo zein temperatura eta sentzu hortan ba bueno, bai animatu, e, bai batzuei bai bertakoei bai inguruko edo inkluso kapitaleko Donostiko jendea ber animatzen dan eta arutza joten zaigon, ezta? Gero nik bukatzeko bizkat zuek askotan datu batzuk eskatzen dituzu eta agian aurteko gero Mikel eta Xabier ere jongo lira. E, partai datuak, ezta? Da? ez Euskal Herri Maian ekitaldi gehienak edo berroeta mila, edo unmila pertsona erakartzen dituzte guk, inoiz ez dakik bat, herria peto-peto goten da, baina bai jakin badakigu partaietza datuak zintzuk diren ez da. Eta horretxoren kasuan adibidez, gero Mikelek zumarrakoak aipatu ditu, baina postuak bakarrik, oza, postutan bakar bakarrik horretxun egun da berroeta malau postu dauzkagu, pixka denetati ez da? denetatik eta hainbat eta hainbat e, e, gunetan kokatuta. Orduan, ba, bueno, e, betiko jartzen gan, ikustet zere antzeko datuak izan genitula naiz. eta azte burutan eta azte zehar gauza berdina dira. Bertako jende asko dator, kanpoko jende asko ere badator euren produktuak aurkeztea, eta, bueno, betiko modun, a ber, e, dena ondo juten aur, e, aurten gontan. Eskarrik asko. Eskarrik asko, eta oin zuena da, itza. No, 154 en Uruchu, Miquel sí, igual podrá sí. completar ahora porque en Fumara no, son bastantes más. Antes vale. en la primera intervención no, no lo he dado. Eh, 154 en Urrechu, 297 en Fumara. En total, que es como la lectura que hacemos, estamos cerca de los 400 más de los 450 puestos entre los dos municipios en, para la Feria de Santa Lucía. ¿Me dejas ser un poco malo? ¿Has estado en Urrecho o en Zumárraga? ¿Sabes que Es que nos, a mí me entra a veces complejo. Venimos de la provincia, la capital, y me río. Claro, es un casco urbano. Entonces, Urrecho es... ¿Hay un río en la mitad? Urrecho es prácticamente una calle y Zumárraga es como, como un pliegue al otro lado del valle. Y en realidad es como un casco urbano, ¿vale? Entonces, bueno, quizás ya he hablado yo. Pero... La evolución... En aquel que quiera venir a visitarnos desde primera hora de la mañana, las primeras actividades, como bien he comentado, es en torno al ganado. Eso solo se suele hacer o principalmente se suele hacer en Zumárraga, que es un poco la historia de lo que ha venido también evolucionando. Y eso es a partir de las 8 de la mañana, una vez de que la gente venga a utilizar el transporte público, venga en tren, cruza por el paso inferior que tenemos de las vías y ya te encuentras en la feria de ganado, todo el ganado que, que pueda venir. ¿no? Eh, aparte de eso también pues, pues hay diferentes eh, pequeñas cuadras donde puedes encontrar también en, bueno, algo curioso, suele ser curioso. El año pasado además eh, parió una cabra pequeña, eh, enanas de estas que son muy significativas y es muy curioso ¿no? de cómo es el rebaño y cómo son en sí, bueno, pues, pues en este caso, el cabrito o la cabrita que, que, que nació. Eso suele ser a lo largo de la mañana, a partir de las 8 hasta las 10, 10 y media de la mañana. Ahí es donde se suelen hacer los diferentes eh, negocios entre, entre, y lo que es algo histórico que se suele repetir también tradicionalmente. Y luego, una vez terminado eso, se pasa pues, por la salle, que es un recorrido natural. Pasamos por la salle visitando lo que pueda llegar a ser, lo que he dicho antes también, con, con toda la maquinaria vinculada al primer sector. Una vez dejado eso ya accedemos o ya estamos accediendo hacia la zona centro de Zumárraga, pasando por la trinchera que también hay diferentes puestos de artesanía y demás. Una vez de llegar a la plaza de Zumárraga es donde, bueno, pues es donde eclosiona la fiesta y donde tenemos pues las ariquetas que hemos dicho de frutas, verduras, manzana, reineta y infinidad de puestos. Ubicados con, con, bueno, pues principalmente, y ahí sí es verdad que la incidencia es del primer sector, es decir, son productos para consumir, para comer, principalmente para, para comer. Tenemos talos, tenemos también eso ya más elaborados, y bueno, pues una vez concluido eso, luego ya vamos accediendo a la parte de, de punto en común, que he comentado anteriormente, que es Ariza calebarren es la plaza esa en común que tenemos, y de ahí ya accederíamos a lo que sería en Urrechu, y en Urrechu también. Pues tenemos Guernica con Plaza, que es donde también se suelen hacer frutas, verduras, miel, es decir, diferentes productos también del primer sector. Y luego de ahí también, subiendo la cuesta, accederíamos hacia la plaza y para ir en frente, de, en frente del ayuntamiento, que es donde están ubicadas las, no sé si son 14, 12, 11 eh, bodegas de vino, eh, vino joven, siempre es vino joven. Y bueno, pues ahí es donde concluye un poco la visita, la visita guiada. Si es verdad que por las calles donde he dicho que discurre. pues prácticamente todo este recorrido siempre hay puestos, siempre hay algo que ver y principalmente algo muy importante, algo que comprar. <totipos> bai, e, eh, bai, postu adetikan, e, eh, sumarren daude, urretxun partetik an eunda berro eta postu gehienak e, eh, eh, sumarrako euskadi plazan inguruan dauzkagu hoiekin batera ere bai, e, bueno, San ere bai, e, trintxera ingurunea, trintxera elkargune puntu bada, eta bertan e bai, gehien bat artizoak e, dira bertan darenak. Baita ere, lasaieko, lasaieko patioan, ikastetxeko patioan bertan dauzkagu, e, nekazari e, makinariaren erakusketa, eta bertan ebai bai, da, inbat, eta hainbat postu dauzkagu ikusgai. eta gero, ba, esan bezala ere bai, honekin batera ere bai, gero, e, soroluzek aletikan, e, ba, bueno, pasatuko edo ja, aldera, eta gero urretxun, badar ere bai arezagan igurun bai postu ezberdin batzuk, kasunetan ba bueno, kasu honetan kapoi eta olio lehiak eta hortan ebai, ba, bueno, bertan ebai izaten da elkargune puntu hortan. Gernikako arbola plazan dira barazki, fruitu, sagar, e, sariketa, lehiak eta sariketa, horien ingurun eta hor bertan ebai ez dia daukagu, eta gero horrekin batera ere bai urretxu alde, urretxuko udaletxe aldera, iparragirri plaza bertan amaika upategi darren hortan, Eh, y piña rita caleada caguta, y piña rita caleada, y artisa o aquella en batista y que pasado? Es una pregunta que también. Sole... Datos económicos, repercusión, entiendo que decís. Eh, si es verdad que a diferencia, y lo vi ayer, por ejemplo, con el tema de la soca de Durango, en la cual han dicho que 100.000 personas han dejado en torno a 7,2 millones de euros, nosotros sinceramente no tenemos posibilidad de poder hacer ese conteo, porque luego no hay un feedback con los puestos directamente de a ver qué ventas han tenido. Es una pregunta que sí si es verdad que se suele repetir, pero a la cual pues bueno, pues difícilmente podemos, podemos contestar por, por lo dicho. ¿no? Si es verdad que el, a nivel local el comercio y la hostelería. Eh, ...el Día de Santa Lucia es un día grande en Zumarra, ...y borrecho... Es, ...es un día grande porque si sí, es verdad que con esto también se le da un poco... ...bueno pues con... ...y sobre todo en esta época que hemos tenido de crisis... Eh, ...son momentos en los cuales... Eh, ...cogen cierto oxígeno... ...sí... sí. Eh, nosotros no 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 Nos... sí bueno exhibiciones más que exhibiciones no en... ahí no están las cabezas de ganado contempladas ahí lo que están contemplados es el... los puestos que están dedicados a la maquinaria eh, del primer sector esos puestos sí están ubicados pero los eh los de ganado propiamente los corrales que tenemos de ganado esos no están contemplados dentro de estos puestos son de venta sí de hora? de la mañana o de siete y media de la mañana bueno de hecho además el, la caseta de los vete, del veterinario se abre a las cuatro y media de la mañana porque ya de hecho hay gente que a esas horas ya empieza a venir a, a llenar los puestos la feria en sí a la hora de poder ver lo bonito si una persona está interesada sobre todo en, en, en lo que es en el, en el ámbito del ganado, lo bonito es ver esos comienzos, cómo entran, porque hay mucha variedad de ganado y te puedes encontrar eh, sementales que llegan y que la verdad es que son, son excepcionales eh, de hechura, de, de cómo son, cómo pasan evidentemente por la caseta del veterinario y luego cómo se acercan y cómo acceden a su corral. Y suele ser bonito eso también, pero claro, para eso hay que madrugar y mucho. Pero lo demás, a partir de las 8 de la mañana, en torno a las 8 de la mañana hasta las bueno, 10 y media, pueda ser, 10 y media a las 11, pueda ser un horario bonito para poder ver la feria de ganado. Y luego, ya a partir de ahí, haciendo el recorrido que antes hemos mencionado, acceder ya a los otros puestos. Zumarga, la plaza es cuando suele ser, el punto álgido suele ser en torno a las 11 y media, a las 11, 11 y media, a las 12 de la mañana. Y luego de ahí también. También existe ya, claro, porque esto no, no, no va correlativo. También existe ya la feria en, en Urechu y también suele haber un montón de gente en torno a esas horas. Los puntos de más trasiego de gente es un poco lo que dice Miquel, el mediodía. ¿vale? El tema de la estación atrae a mucha gente. Hay gente. Yo el año pasado me acuerdo que estuve montando, ayudando a montar unas. unas eh, bueno, unos puestos por ver, incluso como era aquello temprano, y hay movimiento tremendo desde la mañana. Lo que pasa es que luego, hasta las 9, y sí que es verdad que va como en cascada. O sea, la, tanto lo que es el movimiento de la gente, que da como una vuelta a los dos pueblos, como el tema de las actividades que están planificadas de manera que la gente se va dispersando un poquito por. Por las dos localidades, pues hace que desde, con cierta intensidad, por lo menos desde las 9 de la mañana hasta que terminan las pruebas de los bueyes sí, en Zumara, que son ¿qué? 7, en torno a las 7, 7 y media, siete y cuarto. Pues las calles, que por supuesto están cerradas, no se puede aparcar en el centro, este tipo de cosas, pues están atestadas de personas, ¿no? Y ya os digo que, que es tremendo. Eh, tanto la, la asistencia de personas como la parte esta de la valoración económica que decías tú probablemente un día de estos tendremos que abordar no para acertar porque creo que eso es imposible pero a veces creo que dimensionar el impacto de este tipo de actividades en unos pueblos como el nuestro que son tenemos 18 habitantes 18.000 habitantes entre los dos eh, pues sí que sí que tiene cierto interés vale no lo para mí no es un tótem pero, pero bueno da valor a la feria misma ¿no? y a la actividad ...y a la implicación también de todas las eh, personas eh, y comercios y locales... Porque, ...porque es un buen escaparate. Entonces, como os decía antes, el eje claramente yo creo que tiene que ser... ...reunir un poco los intereses del mundo del, del primer sector y, y lo local... ¿no? ...que es un poco la esencia histórica desde hace cientos de años. Pues esta feria lleva cientos de años eh, celebrándose. Pero en esa vuelta un poquito a, a su encaje en el siglo XXI yo creo que tenemos que, que ir ahí, añadiendo cositas a, a este elemento hasta ahora está lo tradicional pues el partido pelota son eventos frontón lleno ¿eh? o sea no hay en ese sentido tiene para mí tiene también un valor de fiesta tremendo pero esa parte de impacto económico yo creo que es un elemento que tendremos que abordar poco a poco Sí, ¿no? Sí, sí. sí, sí, sí. Algún año me aventuraba a decir que rondamos los 100.000, pero aquello era fin de semana y, bueno, pues a lo mejor igual también nos vinimos arriba en la rueda de prensa. Pero sí es verdad que eh, la afluencia de gente multiplica con creces. Los habitantes de Zumarra de Orocho de incluso me aventuraría a decir la comarca. Y, y decenas de miles, sí. sí. No sabríamos decir si sí, son 50.000 en total... Eh, pero, pero bueno, pues a lo mejor igual no andaríamos muy lejos. Porque sí es verdad que es una afluencia como muy continua. Y hay mucha gente también que, que suele organizarse y tampoco es que los 50.000 estén allí una vez de que vengan, se quedan, sino que fluctúan y eso es. Van a la mañana, pues para la hora de comer se vuelven, sí. incluso hay gente que en función de las actividades hace la inversa, van a media mañana, última hora, comen allí y luego se quedan viendo las diferentes actividades que suele haber. No. ¿Hay mucho francés? Sí. Llevamos, yo creo, que llevamos como dos meses, yo por lo menos la carpeta de sí. entradas del ayuntamiento eh, pasa de ser una cosa así a ser una cosa así. Sí. Y el año pasado, por ejemplo, el rato que estuve yo ayudando un poco a meter coches, y, pero un poco con la idea de ver cosas que no había visto jamás. ¿eh? Me acuerdo que había gente que venía de Ciudad Real, de Andalucía, eh, vienen gallegos a vender productos. Sí, que es un poco el complemento que decía. El eje, yo creo que lo tenemos claro, un poquito, lo nuestro en un sentido positivo, ¿eh? lo digo. Pero, claro, esa atracción de gente que no sabemos determinar cuánta gente es o qué impacto económico tiene, está claro que atrae a su vez ese movimiento. Ese movimiento de venta, ya os digo, almendras garrapiñadas. Pues padre e hijo que venían, yo no sé dónde durmieron, creo que no durmieron de hecho, pero venían pues de, de Ciudad Real. ¿A dónde? Aquí al corazón de Guipúzcoa. Sí. La feria tiene, entre comillas, ese valor. Yo quiero pensar que si venden almendras garrapiñadas es porque les merece la pena el viaje, entre comillas. Y es así con un montón de elementos. Viene mucho vizcaíno, eh, gente de Iparralde, con de Iparralde productos Prufos, típicos pufos, también, efectivamente. Mucho Navarro, mucho sí. Navarro de la Ribera. Eh, o sea, es, es curioso, en ese sentido, eh, llama mucho la atención. Y son planos que se van superponiendo. Pues son los puntos más locales, incluso el Goyerri a veces, que es un poco como nos medimos nosotros. Eh, la zona de Vizcaya, del Orrio, históricamente yo creo que ha tenido mucha relación eh, con Rochizumarga en su día por el tren que había. Eh, y son costumbres que se mantienen en ese sentido. Muy, muy, muy curioso. Sí, se afianzan. De hecho, además, estos, los de ¿eh? estos que venden bueno, pues, lo típico que suelen ser con los FOAS y diferentes derivados del mismo ya tienen su clientela, pero no solamente de Zumárraga, sino de pues, prácticamente de mucha gente que viene a visitar o que viene a disfrutar de la Feria de Santa Lucía pero que tienen como cita obligada ir al puesto y ahí además de hecho hablan, de hecho pues, alguna vez hablando con ellos, ¿no? y que luego se suelen invitar a ver pues, sus producciones y dónde suelen estar, es decir, son cosas curiosas y esto año tras año se afianza o sea, que no picada, no va más Bueno, eso suele fluctuar también lo del tema de la crisis afecta como todo, si sí, es verdad que también afecta el hecho de cuándo cae. En este caso un miércoles pues igual entre semana pues suele ser un poquito más complicado. Pero ya viernes, sábados y domingos, sábados principalmente es el punto álgido, es cuando si sí, es verdad que notamos eso, además se suele notar, se suele notar en la feria. Estéric. A mí es, bueno, y Gomi datu, azaltzeko zuek ere eta gauzapare bat bai, bai esatia, eh? Alde batetik, hau dela urteko lanaren emaitza, baserritarren zako, urteko lanaren emaitza eta erakus lehio, bigarrena esatea en, nekazaritza zuzendaritzatik bereziki que no queremos que esto se quede en un mero acto folclórico, es decir, mm, está bien, pero lo importante es que se vea que por detrás de todo esto hay una actividad económica en baserritarras. no es un acto folclórico en el que vamos en eh, nos vestimos de caseritos y mezquitas eh, y no lo importante es que se conozca que hay una actividad económica y que, y que los baserritas de aquí producen para, eh, para los guipuzcoanos digamos no eh, me ha comentado en, en miquel serrano al principio el kilómetro cero no aquí, yo no el kilómetro cero es la manera de eh, denominar el producto local Kilómetro cero, aquí sí que podemos decir, en la Comunidad Autónoma de Euskadi, sí que podemos decir que todo lo que se produce y se consume se produce y se consume en un radio máximo de unos 50 kilómetros. Y creo que en eso, en ese sentido, los guipuzcoanos y los euskaldunes somos privilegiados, ¿no? La producción y el consumo están muy, muy, muy cerca. Lo importante que es que cuando vayamos a comprar sepamos distinguir qué es el producto local y qué es el producto no loca, ¿no? Y por eso es importante eh, bueno pues atender un poco a, a las denominaciones de origen, a los distintivos de calidad que tenemos, para que tampoco se produzca el gato por liebre, ¿no? Porque también suele pasar. Entonces, evitar el folclore, evitar el, la picaresca y consumir producto de, de, de aquí que llega a la Navidad. Venga, es caricasco.